Bat, bi, hiru, eta. Berrogei aldi ontan etxea, bihurtu zaigu kaiola, baina ikasten jarraitzen dugu, egunero edo nola. Eta Facebooken joni begira, egiten dugu kirola. Jakintza baino askoz gehiago, baita gure ikastola. Abesti eta ipuin artean, umeak dabiltz gustora, askorragoei pantaila aurrean, baten zaie denbora, ikasle eta irakasleek, zenolako ganora, animo eta musuak denoi, dena ondo aterako da. Ta nola ahaztu garai hauetan, familiaren babesa, eskola zuek gabe ez dauka, inondik ere erresa, saia gaitezen alde batera, uzten tarteka estresa, ta elkar zainduko dugula egin, dezagun denok promesa. Kasi egon eta jolastu, pasatzen dugu eguna, pantaila baten beste aldetik, ikusten dugu laguna, eta belduentik balkoira sortuz, txalozarten oiatzuna, merezi duten haiei bidaltzen, diegu elkartasuna. Naiz ta birusa aske dabilen, naiz eta egin nahiko gaitz, goizero eki beharra dago, indartsu morea naiz, berriro bueltan izan gaitezen, dena bukada bilin garaiz, zuek bezala bero ni ere, etxean